On getorri guztioi gaur gurekin Ainara Manterola. Ainara, on getorri. Egunon, eskerrik asko. Ainara Manterola ezagutuko duzu, futbolean ibilitakoa, lehen mailan, Errealean, Oiartzunen, gaur egun zuegan gimnasio eta gimnasioko nagusietako bat, bai? Eta, goazen pixka bat Ainararen parte personala gehiago ezagutzea. Nola hasi zen dena, Ainara? Nola hasi zinen futbolean, Oriokon, gero Realera pasatzinen, nola izan zen transizio hori? Txikitatik neukiet fisio handia kirolakiko, mugimenduakiko, jolasakiko, azkenen gurasoakin da beti oso lotuta ongea mundu horta, ama saskibaloiloria izan da profesionala, eta eredua beti horre ukiet eta asko gustatu izan zait beti. Orduan futbolian hasi ginen, eskola kirol guztitan danak bezala, baina fijazio handia futbolakin nekan. Orduan kasualitatez, aitak entrenatzen zian gaina, neetan ere launai. Eta, Oriokon hasi ginen pixkat, disfrutatzeko ideia horrekin eta gozatzen. Eta, hasi nintzen pixkat, Euskal Selekzioakin, Realakin probatxo batzuk itea juten eta bar, eta, momentu hortan nik ikusten nuna asko gustatzen zitzaiala, asko disfrutatzen nula, baina egia puntu hortatik haste zehala beste ikuspegi batekin bai jokatzen, bai entrenatzen, pixkat errendimendua behira, oso lehiakorra izan naiz beti irabazteko grin handi horrekin, galdu eskeo minduta etxea, zaintzen, entrenamenduk eta ondo prestatzen, oso xuxena izan itzan beti kirolen. Eta, 15-16 urte initunen, Realan deia etorri izan. Eta, kriston ilusioakin hartu nun, aldi beren beldur puntu batekin, gurasoak pixkat beldur puntu beti uki izan du, azkenen saltua handila salako, momentu hortan ez zauden oan dauden eskailera hori, orduan saltua hasieratik antzan handila. Eta beldur hori, nola izangoa, baten entrenamentu pila bat, bidaiak, presio hori, aldagela asko heldugo bat, aldaketa ondila. Baina, erabakia oso garbinakan nik, bai beste aukeraik, eta, salto eman genuen. Eta, egia esan, 5 urte horiek kriston ikasketa prozesu haundila izan dira aspektu askotan, asko gozatuet, asko sofrituet, pila bat, errendimendua zer dan ikusi dut, eta asko balio izan dit, baina saltua eta esperientzia oso potoloa izan da. Zure amara esan duzu, kirolari profesionala izan hoia, izan dakoa. Zenbaten laguntzen du, nik ere bai nire aita profesionala izan zelako, zenbaten laguntzen du persona bati aita edo ama kirolari izateak, bere etorkizunean ere kirolari izateko? Zenbateko eragina du? Nahi behintzat oso positibon lagundu izan dit, ze behake bizi izan da hau dana, oso ulertuta sentitzen itzan, beti oso akompainatuta, partidu guztik ikustea, entrenamentuetatik iristian beti galdetu, zemuz, zaindu, zainketa aldetikan asko da, nire kasu mintzat ez dut presioik jasan sekula, alderantziz, nikoan itzan nire buruai presioa sartzeko eta beti izan da presioa kendu, importantzia kendure ez, porque nik ematen nion da badaka, baina relatibizatzen laguntze ziren, azkenen behaientzako ni beti zaintzia izan da. Helburua, orduan, ama eta hortik pasa izanak asko lagundu izan dit. Esan duzu, Errealean 5 urte, asko disfrutatu zenuela, asko sofritu ere bai. Noiz izan zen klik hori Ainarak egiten zuela futbola disfrutatzetik, disfrutatzen zenuela benetan, eta gero pasatzela pixkatzuk esan duzun presio hori izatera? Nik uste hori lehenengo urtetikan. Entrenamentu bakoitza esan niretzako partidua jolastea iristeko irabazteko aukera bat. Orduan, entrenamentu bakoitza zen, hainberdet aldeten ondona, eta espanitan guztua gehatzen entrenamentuak inan zen, iristen eizen jokatzea, ondo entrenatze banuen, baina molestia bat baldin manekan berdina,
zehose, beti zion zehose, perfektua etzan entrenamentua, orduan beti exigentzio, beti sufritzen. Beti matxakatzen burua, bihar hau ezinet fallatu, hoi fallatzen banun beste zerbait gertatzen, orduan beti gogor, partidu bare bai. Azkenen Euskal selekzioakin jokatzen nebilen, Espainiako selekzioakin de bai, orduan zan beti, haber zein don behira, ondoin berdet, lortzeko txartelarea juteko, bestea juteko, hurrengo partidua nire taldeakin berriro irabaz jokatzeko aukera aukitzeko, beti izan bestentzako. Beti erakustea, demonstratzea zenbat balioeten, ze ondo jolastueten, hurrengo gauzak lortzeko, partidua irabazteko. Kriston partidua ite banunde, eta galdu, gola sartze baziguen ni defensa izan da, porteria ez du zero nutzi, beti zehose, beti zehose. Hori, lehenengo mailan etorren iritsi nintzanetikan, beti exigentzio horrekin. Beraz, ametsa betetzen dugu, ez? Lehen mailan gaude, profesionaletan gaude, eta ametsa betea eta supuesten bentitzen barduna, joder, ametsa disfrutatzen nago, errealean jokatzen nago, lehen mailan jokatzen nago, sufritzen gaude. Bai. Ta esango nuke sufrimendu hortaz de gozatu iten nula, nik uste errendimenduko kirolari asko dakabela masoka puntu hori de sufritzen egean disfrutatzen. Baina jatzea puntu bat, azkenen erreite zehala, eske zure buruan matxakatzen nahi zehala, eta ezin dezula mantendu ritmo hori. Jatzea momentu bat errendimendua jetxiteala, lesiok iristeia, erreite zea. Bai, azkenean esan duzuna, ez? Baldin banago konstantemente nire burua presionatzen horrek gorputzan nire bai, sistema immunologiko nire eragina du, lesioa erakartzen ditugu, frustrazio gehiago, errendimendu bajoa, minutu gutxiago, dena lotuta dago. Dudik gabe. Noiz iritsi zen puntu hori ainara, errezinela, eta esan duzu, aldaketa bat behar dut. Azkeneko urtean, bosgarrengoan, situazioak aldatutea ekipotan, eta entrenatzaile aldatu zen, fitxaketa berriak egon zian, eta pixkat rolak, erabakiak aldatu itea, eta momentu hortan ere postuan kompetentzia hondianekan, eta hasi nintzen presio horrengatikan, dana dala errendimendua pixkat geizten, eta aukera gutxi gukitzen jokatzeko. Orduan, frustrazio hori eramaten gero ez da gehiago kostatzen zitzaian, partidu bat, bestia, aldi beren karrerakin ebilen, Gasteizak junda etorri, entrenatu, asteburutan bidaiak, baina etzian hainbeste konpensatzen eta alderantziz asko enitzen sufritzen, aste guztia ikasketak, entrenamendua, asteburuan autobusian huel baino jun, danalakoa jun ez jokatu, huelta, oso gogorra izitzaian iten, eta oso konstiente nitzala disfrutatzen inundik inoa, eta alderantziz, sufritzen nitzala asko, plan asko galtzen lagunaki, badakigu danok zer dan. Errendimendu altua momentu txar baten. Hor esaten nuen ezin detola jarraitu, neskan molestiak toki guztitan, dana gaizki, dana gaizki. Bizitza guztin ondo iten nahi nintzen pase bat 40 aldiz faiatu iten nun, 40 aldiz zuzentzen ziaten pase hori eta nibanekin, ez detela, badakitela pase hori zer da, baina etzan astintitzaiala hori iten, blokeo mental hori, duda hori, denbora guztin, Ainara, hartu baloia, atera konduzitzen lasai, ezin nun, momentu bat de nahiagun ez pasatzia, baloia, eta orduan esaten nun, inoiz pasatzitzaean zentxasi hori, esaten nun, eski hemen, eta gurasoke bai, hemen zerbait inberde, gola ezin dezu jarraitu. Eta hor erabaki nun, hori pixkat talde aldaketa bat itia, nire zikloa bukatu zala erabaki genuen errealen, eta hoi hartzunean salto itia. Hori justo hoi hartzun lehenengo maian zeon, da aukera polita ikusten nun, lehenengo mailan jarraituz, transizio bat iteko, urte on bat iteko, eta ikusi gero aukera neskan eukitzia jarraitzeko lehenengo mailan, bai hoi hartzunen, bai beste talden baten, pres neon kanpoa juteko, hortan neon. Baina, gero hori, hoi hartzunea aldatu nintzen, eta egia esan kriston positiboa izan zen. Indar berritu nintzen, ikusi nun etzala realan bukatzen
lehenengo maila, futbola, gozatzia, ikusi nun bat batian kriston argila, kriston ondo hartu zian taldeak, kriston giro polita zeon, kriston pozik neon. Pozik neon, disfrutatzen hasi nintzen berriro jokatzen, gora eta gora, super pozik. Eta, iritsi zian Gabonak, eta abenduak 31, eta ez dino izaztuko, korner bat egon nintzen, salto bat dinun, eta erortzian, belauna entzun ninun, eta esan nun, hemen zehose pasada, fijo. Eta, goatzen ez bandikan, zelaitik ateatzen, nire buruan enitala pentsatzen ez dut gehiago jolastuko, lehenengo maian ez dut gehiago, hola, nire burua hola matxakatzen. Hau da, sentitu zenuen lesioa, gurutzatu, zerbait bazegoela hor, ja zure burua zitzen pentsatzen, hau izan da nire azken partidua. Bai, eski, goatzen ez, perfecto hori enitzala pentsatzen. Eta beti, gero gurasoko lagunak, eta joan gara, lasa, handikan, baina nik nekan barruan gauza hori. Hau izan da azkena. Hau izan da azkena, eta hala izan zan. Hala izan zan. Igual nik hola enfokatu nulako, izan lehik, ez dakit. Baina hala izan zan. Gero hori rekuperatu nintzen, eta rekuperazio luzia da oso belaunana, orduan hori esate izuten nire buruan zeon, lesionatuta neola ekainean, moendikan 6 hilabetekin, ez nula aukera aukiko fitxatzeko lehenengo mailako talde batekin, eta oi hartzunekin urrengo 6 hilabetetan jetxiera bat bizi genuen, bigarren mailan jetxi ginen, orduan urte hori izan zan berriro beste zaplasteko bat. Bai. Aipatu duzu Realean zinenean, momenturen batean hasta nahiago zenuela baloia ez pasatzea, bai? Zenituen inseguritatearegatik, zenulako zuregan konfiatzen da horrek matizun sufritzera, ez? Bai. Eta asko lagundu zizula, ekipo zoldatzea, txip aldaketa hori egiteko eta gauzak beste moduetara ikusteko. Momentu hartan Errealean, planteatu zuen momentu batean arlo mentala lantzea? Bai, bagenitun errekurtso batzuk, baina egia da momentu hortan, igual nola zeuden enfokauta gaur egun pixkat gehiago indagatu etela, nola zeuden enfokauta ez zitzaian asko, momentun etzian lagundu. Orduan, zerbait, bai alde batetiko bestetik etzeon ondo. Eta egia da gero kanpuan laguntza bilatu nula, eta lagundu ziala. Asko lagundu ziala. Baina, parte bat izan zen hori, aldaketa, landu nun. Egia da ez kluban bertan, pixkat nire kaxa ibilin nintzen aspektu ezberdinak lantzen eta bar, eta asko lagundu zian. Eta gaur egun irutzea giltza dela. Ainara aurkitzen da berriro sentsazio honekin, hasten da disfrutatzen, eta lesio etortzen da. Nola bizitu izan zenituen, gaina lesio gurutzatu oso luzea, kanpotik ikusi beharra, taldekideak, gainera esan duzu bezala Oiartzun jaisten da, bigarren mailara, orduan ja esan duzu, sendatuko naiz, baina ja ez primeran jokatzeko, voltatuko naiz orain segun. Nola bizitzen zenuen lesionatuaren prozesu? Oso gorra. Baina karrerako azkenengo etapa zen justu, hori azterketak, gradu amaierako lana, dana batea bezala zen, eta oso gorra entzitzaian, ikusten nuen azkena, nekala aukeraik, partidu bakoitzea ikustea juten nintzen sufritzen, beste taldek zaizian iten ikusten denbora guztiena, venga, mantenden berdeu. Azkenengo partiduare Madridean jo nintzen ikustea bakarrik, baina hola gertatu zen da asko sufritu nun. Gero belauna atletikan kriston rekurso falta genekan, azkenen talde xume bat, xumia, ez da inbeste rekurso genezkan talde bat, irutze zait gaur egun lehenengo mailan da igual ez da duela munduko errekurso honenak rekuperazio optimo bat emateko pertsonangan pentsatuta dez. Orduan ikusi nun falta handia zehola, bai fisiko atletikan, rekuperazio fisiko hori, funtzional hori, kirolari bat bezala tratatuz etzeola, bakarrik sentitzen itzan, enekin zer egin, nola egin, zenbatin, pauso bat atzea zan molestik baldiman eskan edo ez, galduta oso. Orduan, ja oso amorru hortatikan erabaki nunitia masterra errekuperazioan.
adaptazioan, lesion errekuperazioan. Piskat falta hortatik o minetik esango dugu. Gaur egun ikusten ari zaren falta hori errekuperatzeko, berdin ikusten duzu gizonen futbolean eta emakumeen futbolean? Atrebituko nitzake esatea hori baietz. Bestekit, igual ez daude ados danak, baina atrebituko nitzake esatea baietz. Azteko, ja errendimendu antzauden puntuan ez talako garrantzitsuna zure errekuperazio optimoa, baizik eta zu azkar bueltatzia. Orduan, ja horrek dudazko sortu arazte eskit. Bai eukiko ditue horien rekurso ezberdinak, baina ez da izango zure errekuperazio honena beti helburua. Ez, beti infiltratu eta venga, segi jokatzen eta... Bai, eta justu xamarra jatze bageare aldatzia da importantia, orduan ja... Hor nire dudazkat. Zenbatean uste duzuela garrantzitsua arlo mentalare lantzea, kirolari bat lesionatu dagoenean? Eguneko egonean. Gehiago esango izut gure, gaur egun zueganen gure zentruan, gurutzatu bat, guk hartze dugu lesio luze bat, 3 hilabetetik aurreako lesio bat etortzean bakoitzen, erakuste jau pasa berdula fisiotik, gauza batzuk helburu batzu lortu berditugulako, mugikortasuna irabazi berdeu, derramia o jetxin berdeu, aktibazio analitikoak berditugu, orduan fisiotik pasa berdeu, hori danak ulertzeu, gero aldi beren fase aktibo bat dago, funtziora eraman berduela hori, orduan gimnasioa jetxi berdeu, orduan dena erakuste jau aldi beren, arlo mentaletik hande pasa berdeula. Hor ja pixkat zea gehiagotea, baina zergatik ondo nago, ez dut behar, baina bai pixkat da eziketa bat, bai behar dezu, ingo deuna da lesioen perspektiba bat ikusi, zer dan lesioa, zer non dazkasun zuk espektatibak, denborak ikusi, zer dazkan gertatzia zerrez, nola zauden, nola eramaten aizean saio bakoitzen, aldi beren profesional horrek gimnasion egunero zauden entrenatzaileoi informazioa emango dugu, honekin mezu hauek eta mezu hauek kontuz, mezu hauek eta mezu hauek oso ondo, orduan bai irutze zaitela postu bat, komplikatua izaigula egiten pixkat gure sinergian o gure sisteman sartzea, baina aposto handia egala egiten pixkat hori sartzeko, eta egia da pasadian guztik, gehienai, honeako intzaiela. Gero behaiek jarraitze zuela hori juten eta lantzen. Baina nire ustez askotan giltza da atera o ez atera. Bai, eta nik bai lesio dezenteukin ditun profesional ibilbidean, eta nik bai ikusi nun, gero ikasi dute, asko indagatu etontan bai zenbateko lotura dagoen arlo mentala eta lesioa, eta lesioa azkenen da gorputzaren akats bat, faio bat, eta askotan egoten da, barruan gu sentimendu bat baldin badugu faiatzen ari garela bestei, edo gure buruari, ez garela gu izaten ari, edo faiatzen ari garela, gero gorputzak espresatzen du eta lesioak atreitzen dugu izten dira. Eta nagoenean, orain lesionatu asko ditut etortzen den arlo mentala lantzera, gero eta gehiago, zorionez, eta zenbateko garrantzia du, joten denen lesionatu bat bai, egotea landut eta ikustea, lesio bat, oportunitate bat bezala, ni indartzeko, ni gortzeko balioko nago, eta venga, goazen aurrera eta motibatu nago, eta gogor eta sufritzeko pres nago, edo egotea kirolari bat, esatea, eta zergatik nahi orain hau, eta justo oain hau tukatu bat zidetenei, eta ez nahiz ondo jarriko, o nahiz itzuliko, zenbateko eragina du, hor. Kristona, ulertzete bai lesio bat, dolu bat bezala bere fasiak dazkala, eta danak pasageala fase hortatik hande bai, negazio hori, zergatik nahi, aserre hori, amorru hori, danok pasagea hortikan. Eta ulertzet, igual sendatzeko ere, ona dala pasatzea hortikan. Baina, gero erramentak eukitzia horre buelta mateko, hori, eukitzeko esantetena erramientak bestera batea ikusteko, aukerak ikusteko hor, azkenen eukitut kirolari pila bat bueltatu janak, asko fuertego esango deu, sekula landu ez dituen aspektu kasi dia lantzen, gimnasioko lana askoz gehiago egiten, behaientzako tarte bat, zainketak, fisioterapia zaintzen, kirolari bat noiz astea zaintzen, benetan, ja susto badakanen, txarra ezagutzen dunen, eta, gauza horiek positiboak dira azkenen.
hori klabea iruditzen zait. Eta gero ez dugu hitzein ez, baina olako lesio baten mekanismo lesional hori nun eta nola gertatuan pixkat prozesatzia eta lantziare super garrantzitsua iruditzen zait. Osea, adibide bezala nire kasua jartzagatik esan dizut, korner baten lesionatu nintzen, bueno, ni zentralan nintzen eta kornerretan gehienetan igotzea tokatzen zitzaian hori, rematatzeko ideakin behintzat. Orduan, agiatu zen puntu bat, bueltatu nintzara jolastea, belauna ondo zeon, funtzionala zen, dana, baina zen, mante igo kornerrea, eta zen alo... Nahezu igo. Eta, goatzen naiz, entrenamentua bukau, askotan entrenatzailearekin. A ber, guazen kornerrea. Dani, ja, si despejatzizut baloi bat, atia malimano, lasai, ozein giro, txoke, salto iteizut beldurri gabe. Baina ja da, kornerrea egoitza. Eta iraganeko mamu horiek directamente... Bai, orduan, hori ere bai pixkat lantzia garrantzitsua, iruditzen zait, bakoitzak bere mekanismoa daukiu, bere situazioa, bere partidua, bai, eta batez buelta hortako, jokatzea buelta hortako, landu berreko aspektu iruditzen zaizkit gauza horiek. Azkenen, baitare, gauza asko, nun jolastu, etxian, kanpuan, ze partidutan, partidu garrantzitsu bat, gauza asko baitare alderdi mental horrekin lotutan lantzeko mokok. Ainarak fase guztire pasatzen ditu, jokatzera bueltatzen da. Zer gertatu zen gero, Ainara? Bueno, erabaki nun bigarren mailan jolastia, erabaki eta baitare aukera hori gelditu zitzaialako, da pixkat aukera hori pozik hartu nun, aizpa fitxatu zulako jartzunek, orduan, bigarren mailan, baina aizpakin jokatzeko ilusio horrekin, eta, beste erabate hartu nun, ja buelta eman nion da nahi, eta pozik. Eta, goatzen naiz gaina partidu amistoso bat, temporada zirako partidu amistoso bat, nio handikan belaunakin jokatzeko mounez, entrenatu nun, eta partidua ikusten jarnitzen, eta nire aurren aizpak gesto txar bat intzun, da esan nun, eski ikusi nun. Atein itzan kanpoa zuzenena, amistoso zan gaina, eta esatezian, puskatu inaiz, eta ni lasai leire, zuke bildurra dazkazu gertatu dan egunagatikan, nire kasuan gatikan da dana, lasai, baina ja lagela lagundu nion da, eske entzun indet, esatezian, ja barrun esaten nuen ezin du izan, eta puskatu intzan, berdina, hanka berdina, belaun berdina, eta hori, berriro beste zaplasteko hori, baina horregila nik hartu nula enitzan permititu nahi bajoi hori ematen nola, esan nun, aizpai ezin diotutzi gaizki pasatzen, eta orduan ja masterra esan dizutena erabaki nun haitia, erabaki nun bere belauna hartzia kasu praktiko bezala, eta nire aizpan belauna eraman nun urte guztian zehar masterreko lan aiteko, esango du. Orduan hor ja hasi nintzen, desente sartzen ja errekuperazioan arloan, pixka gehiago trasteatzen leirekin, praktikak egiten hasi nintzen beste zentro baten ikasten asko. Eta ja pixkat nire foko aldatzen hasi zen futboletikan, beste aldetikan pixka laguntzea, kirolari horrei. Hori da. Denbora maitzen duzu, bai, eta esan duzu bezala, kontziente o inkontzientemente, Ainararen fokua kirola baino gehiago dago besteen zaintzan eta lesioen rekuperazioan. Hala eta guztiz ere, beste azken ahalegin bat egiten duzu, Ainarara joaten zara. Hori da. Eta zein momentutan Ainara izaten dugu, hau, jazta, nahikoa da. Zeratik, kirolari asko gustatzen zaigu, txikitatik egin duzen gauza bati, ateak iztetezetea, ez bukatu dago, ez? Baina asko gustatzen da hori. Bat esain gazte. Hori da, noiz izan zen, nola izan zen? Hori esati zutena lanian ja forma hartzen eginan, zuegan sortzen izan, eta ilusio handian ekan hor, motivazio handian ekan hor. Pixkat lehen entrenamenduakin sentitzen nuna, futbolakin sentitzen nuna, eguneko honena zela. Pixkat lanian bilatzen nun motivazio hori. Esan dezu bezala jarraitzen nun jokatzen, eta ordutegiak ez genezkan honenak guk entrenatzeko orduan
eguneko lan handi luze bat eta gero, iluntzeko 8:30 egun, guatzen ez lana bukatu berandu, entrenatzailea abisatu nion berandu iritsiko naiz lanetika, maleta hartu, junitzen entrenamentura, taldia ja hasita zeon, kriston euri zaparra izun, esaten nuen, venga, ba. Bota jantzi, berotzen hasi nintzen, euritan, hotza, berandu, korrika, benetan gogoi gabe, hor ja ez klikintzia buruak esan nuen, ze aizea, zergatik, zertako, osea, beti alare burunekan ze esango eusten baetoan, oandikan espektatibak de buelta mateko, eta ez tekin noa iristeko, eta demostratzeko, eta dana, nahi dezu, o ez dezu nahi? Osea, disfrutatzen naizea, o ez, azken baten helburua hori dela, nahiz eta errendimendu neon, motibauta zaude, guztua zaude, o ez. Bai, buruak esaten dizula, venga, segi rendikan, ez etxi, jarraitu barrezu, baina sentitzen zen horrena zen beste bide. Bai, sentitzen horrena zen, eneola guztua. Eta ja, probatu nituen gauza desberdinak, buelta mateko, baina eneola guztua. Baina esaten nola utziko eta 24 urteekin nola, ba. Si beti imaginatu nun, ez tekiz bat urte arte egongo nitzala, ez tekiz noa iritsiko nitzala, ez tekiz jokatuko nula, beti burun hori eukit eta nola oan, bapate nola, hola utzikoet. Baina erabaki hartu nun, eta holaxe lasai asko gaina esan nien guraso eta ezpaita, bueno, nire ingurua, eta oso ondo, izan zen erantzuna, noski? Guk maite guztitugu igual, baloratu Ainaragatik, ez futbolista izateagatik. Claro, eta bapaten kriston argile ikusi nun, eta kriston lasai. Lasaitasuna. Bai, lasaitasuna, pozik, motibauta egiten gauzak, azteko goguakin. Egia da, hori futbolakin eukin itula pare bat urte, pixkat, mina bezala matezian ikustia, orduan nintzen asko gertuatu futbol zelai eta inguru horrek pixkat, atzaka matezian, hori egia da. Askotan, kirolera ikusi sinismen horiek ez, ni futbol gabe ezin dut zoriontsu izan, edo honen iritsi gabe ezin dut... Eta konturatzen zara azkenan zoriontasuna ez dagoela egiten duzun hortan futbola izan, edo familia bat, edo negozio bat, baizik eta zu ematen ari zaren horrek betetzen zaitula zuri, eta eneren kasu bat zegoen, ja, beste gauza, beste leku baten ematen zegoen, eta klik hori egitea, aldaketa hori egitea, soltatu, eta benetan zoriontsu izateko, bizitzontan ostarako gaude. Orduan, kontatzen zeratik, negozio bat, zuegan bezalako bat, horre egongo ziren inseguritate momentuak, inbertsioak egin beharrak, nola kudeatu zen guzti hori? Bueno, hori ja beste perspektiba batetik hartu nun, baina egia da azkenen bat lehiakorra o ambiziozua hori dala, bai kirolen, bai lanen, bai ikasketakin, arlo guztitan izan ez beti oso borrokalaria, o gauza bat sartze bazait buruan, langilea esango dugu. Orduan, bai, noski intseguridadek eukitutela, beldurrak bai, baina aldi beren hain pozik iten un zerbait zan, hainbesteko ilusioakin, horrek betire beldur puntu hori kendu itezian. Egunero bihotzez iten un lana maitasunakin, ez tekin nola esan guztua. Orduan, ikusten nun, momentu baten aukerak ikusten ditun, nire bazkidea Jonekin batea, eskerrak behaire bai, eta bai, inseguridade horiek aukerak ikusten ditun, inseguridade baino potologo. Orduan, egia esan, ez tainbesteko beldurra pasa esango dugu. Bete itezian, asko. Orduan, egia gauza batzuk ez diala bihotzak nite ditutelako aldialain, da listo, gauza batzuk realistak dira, eta ostra, sekula enfrentatu etzean, kontu ja enpresarialagok, etzeala entrenatzaile bat, enpresario bat... Kudeaketa ere, bai? Ja, kudeaketa baten sartziak, ikasketa prozesu bat suposatu izan du, ondo asesoratzean garrantzia, pixkat inguru potente bat, eta oinarri solido bat. Oinarri solido bat, konfiantza ondian, eta sare oso senduan oinarritutako inguru batek lagundu dugu asko. Eta ezken zuen oinarri hori dira personaren baloreak, ez? Zuk esan dezuna, negozio bat, edo futbolista bat, edo kirol bat, atzean beti persona bat dago. Eta zuk esan kirolak ere ematen dituen balorei esker, hainera zituen izateko erabat. Orduan,
Ni beti lantzen duguna, desarrollo personal horretan, persona horrek egingo du negozio hori ondo joatea, persona horrek egingo du proiektu hori ondo joatea, orduan garrantzitsuena da persona hori ondo joatea eta balore ondo landu dude gabe, izatea. beti eukideu lehenengo buruan el porqué esatean zergatik ingo dugu hau. Osea, helburua zein da. Eta beti garbi eukideu helburua azkenen egunerokotasunaz gozatzia izan dela. Egunerokotasuneko oportunitateak, guk faltan bota dugun hori bestiai ematen laguntziaz gozatzia. Gaur egon dazkat gurutzatu pila bat eskubaloilarik, futbolarik, ni ikusten naizenak, hori, atzian da, pixkat nik faltan bota eten hori emateko aukera horrek, eske ezin dit gehiago bete. Eta horrek hasi arazi ditut, o aukerak ikuste ditut, o hau lortu deula, ja kristona izango zen aurre ematen bai jau. Osea, ja kompletamente zainduta sentitukoa, eta orduan, horrek asko lagundu dugu, pixkat, zuk esatezuna. Sentimentu batekin itiak, o gero egia da, pues igual, gauza asko gaizkin goitut, ez naizelako hain esango dugu karratua enpresa aldetikan. Osea, dana beti inberdet balore hauetan oinarrituta. Eta gauza batzutanen beti kontrobersia hori da, inara, baina hori ezin dain, porque tal, dani, nik ez badet sentitzen ez dingo. O ez badet balore hau ondo zainduta ingo, nahiagoet hori galdu. Baina, bueno, barren lasentasun hori inorek dukentzen. Eta horre dugu barentan balio handiena. Hitz egin dugu kirolaz, hitz egin dugu negozioaz, duela gutxi beste fase baten sartu da inara, bai, amatasunean. Zer irakatsi dizu fase berri honek? Sekula sentitu ez dituten gauzak sentiarazi dizkit, bai Markelek eta bai, Markelen jaiotzan bizituten gauza guztik. Kasualidadez, leheno komentatu dugu aizpai lagundu jotelanik bere rekuperaziotan, gaur egun aizpai magina da. Eta beak lagundu dit ordunaldi prozesu guztin, eta Markelen jaiotzan de bai, bea ontzan presente. Eta, erakustena izaitena da gauzak asko relatibizatzen. Lehen oso autoexigentia eta oso aprensiba eta oso sentikorran itzan gauzetan jarraitzet izaten, baina pixkat relatibizatzen. Txairitxi egun gogor bat gero, beha ikusi, beak inion pixkat, eta esan, ez da garrantzitsua. Osea, ez da garrantzitsua, Markel pozik dago, Markel ondo dago. Etxa iritsi eta Markel eta Ander ikustiak nola dauden, eske ja, gauzak balantzan jartzen asko. Azkenean, zuk esan duzuna, ez? Gero eta gizarte hau, esango du, exigente, perfekzionistago batean bizi gara, sare sozialak ere, ez badugu kontzientzia maila handi bat, mina handiak egiten dute, zergatik ikusten dugu besteak, perfecto, gorputz perfektua, oporreta dena ondo, eta ez dugu kontzientzia maila bat hartzeko, ez? Eta horrek, esan duzuna, faio bat zerbait txarra ikuste bezala, kontrola, presioa, eramaten gaitu, zoriontasuna kentzera, ez? Jartzen ditugu helburuak zoriontsu izateko eta bidean zoriontasuna kentzea. Zen mezu emango zenioke, zure mezua inara, hor gaur guri begira dauen guzti horiei? Nik esango nileke esfortzua beti ongoala egunerokotasunen, momentu gorrak ebai, gogoi gabeitean gauzak ebai, baina saiatu daitezela egunerokotasunaz gozatzen asko. Emaitzetan berren, pixkat egunerokotasunen gozatzen, detaile txiki horietan, lanian, eukizun elkarrezketa hortan zure bezeruakin, zure bikotiakin dakasun momentu horrekin, zure seme-alabakin, berentzait, baina egunerokotasunan jartzia fokua gozatzen. Detaile txikiek egite bai dute bizitza handi. Bai. Eta nik detaile txiki bat eskatuko dizut, nahiko nuke beste guzti bezala sinatzea, pilota hau, bai, 6 pelotan txokorako, zure sinadurekin. Ui. Jai, Jesus. Mila esker, inera, mintxe jarriko dugu, aztekin batera, horaxe, txukun.
Bueno, Aira, mila esker. Oso ondo, eskerrik asko Mila zuri. esker hor begiraz egon zareten guztioi, hauxe izan da segi pelotan, eta bueno, hementxe jarraituko du, kirolaz hitz egiten, arlo mentalaz hitz egiten, eta horrengora arte, ondo segi, agur. Arte.